Bueno, bi kurben arteko azalera kalkulatuko dugu. Eta horretarako daukagu fx kurba, hemen daukagu, eta gx parabola, bai, hemen. Orduan, bi kurbe hauen arteko azalera kalkulatu behar badugu, egin behar duguna da, hemen dauden bi azalera hauen kalkulua egin. Orduan, horretarako pausu batzuk jarraitzen ditugu. Lehenengo pausua. Bi funtzioen arteko kendura. Eta kendura honeri deituko diogu hx funtzioa. Bigarren pausua. Hx funtzioaren ebaketa puntuak aurkitu. Ebaketa puntuak x ardatzean. Eta hirugarrena izango da hx funtzioa eta x ardatzaren arteko azalera kalkulatu. Orduan, lehenengo pausua, esan dugun bezala, bi funtzioen arteko kendura. Hx izango da fx ken gx. Orduan, x kubo ken x berbi gehi lau, ken eta adi hemen, orain kentzeragoaz gx, beraz, hemen dagoen guztiaren zeinua aldatu egingo da. Ken x berbi, ken hiru x, ken lau. Eta honen emaitza da x kubo, ken bi x berbi, ken hiru x. Bigarren pausua. Hx funtzioaren ebaketa puntuak x ardatzean. Horretarako egin behar duguna da hx berdin 0. Orduan, x berriru, ken bi x berbi, ken hiru x berdin 0. Hemendik, x biderkatzaile komuna ateratzen dugu, beraz, x bider, x berbi, ken bi x berbi, ken hiru x berdin 0, beraz, x berdin 0 edo x berbi, ken bi x berbi, txartu indut, hemen, parkatu, hortze, hori soberan dago. X berbi, ken bi x, ken hiru, berdin 0. Hau bigarren mailako ekuazio baten bidez. Askatzen dugu eta hementik lortzen ditugu beste bi balio. X berdin minus bat eta x berdin hiru. Beraz, hx funtzioak hiru ebaketa puntu ditu. Minus bat, 0 eta 3. Hemen adierazten diren bezala. Orduan, hiru ebaketa puntu bat ditu x ardatzean, horrek esan gure dau, bi azalera desberdin kalkulatu beharko ditugula, eta kontuz, gerta daiteke baten bat x ardatzaren azpitik egotea, beraz, zeinu negatiboa eramango du, guk moldatu beharko ditugu, bai, azalerak ezin direlako negatiboak izan. Orduan, egin behar duguna da, bi azalera horiek kalkulatu eta batu. Honeri dituko diogu bat, eta honeri bi. Beraz, lehenengoa, minus batetik 0ra hx funtzioaren integrala. Izango da, jatorrizko funtzioa 0 ordezkatu, ken jatorrizko funtzioan minus bat ordezkatuz. Eta bigarrena izango da 0tik 3ra hx dx, beraz, h3 ken h0. Orduan, integral hauen kalkulua egiteko, lehenengo eta behin egingo dudan izango da, integral mugagabea kalkulatu. Hx dx berdin, non dekogu hx, hor goian. X berriru, ken bi, x berbi, ken hiru x, dx. Integral honen balioa izango da, x berlau, zati lau, ken bi bider x berriru zati hiru, ken hiru bider x berbi zati bi gehika. Orduan, hau da h maiuskula x. Hau da jatorrizko funtzioa. Orduan, jatorrizko funtzio honetan ordezkatuko ditugu 0, minus bat eta 3 balioak, eta gero balio horiek eramango ditugu hona. Beraz, h0, bai? Jatorrizko funtzioan 0 puntua ordezkatuko dugu. 0 ordezkatzen badugu x dagoen tokian ikusten duzuen bezala geratzen gara karekin. Beraz, utziko dugu horrela, k.
H minus bat, beraz, x dagoen tokietan minus bat ordezkatuko dugu. Minus bat ber lau, plus bat, zati lau, ken, bi bider, minus bat berriru, izango litzateke minus bat, minus honekin, plus. Ken, iru bider, bat berbi, minus bat berbi bat, beraz, bi, horrela, ika. Bueno, eta honek ematen du, minus zazpi, zati, amabi, geika. Eta azkenik, H iru. H iru, bueno, iru hori ordezkatzen badugu, iru ber lau, zati lau, ken bi bider iru, ber iru, zati iru, ken iru bider, iru ber bi, zati bi, geika. Honek ematen du, minus berrogeta bost, zati lau geika. Beraz, orain, balio hauek kalkulatu ditugu, hemen dagoz, eta egingo dugun izango da ordezkatu. Beraz, H0 esan dugu, K. Ken hori, kontuz, orain datorren guztiaren zeinu aldatuko du, beraz. Ken, H minus bat dala minus zazpi amabiren. Beraz, minus eta minus plus zazpi amabiren, ken K, berdin zazpi amabiren. Eta hau, izango da H iru dala minus berrogeta bost lauren geika, ken H0, ken K. Beraz, minus berrogeta bost lauren. Baina hau badakigu moldatu behar dugula, bai? Da, berrogeta bost lauren. Gogoratu azalerak ezin dira negatiboak izan. Orduan, orain, azalera bi hauek gehituko ditugu, batuko ditugu azalera totala ezagutzeko. Beraz, azalera totala izango da. Zazpi amabiren gehi berrogeta bost lauren. Eta honek ematen du hirurogeta hamaika seiren. Unitate karratu.